Kaixo, bideo honetan hitz egingo dugu orbita periodoari buruz. Ikusten dugunez, daukagu hemen gorputz bat, M masa daukana, M handia, bale? Eta sortzen du eremu gravitatorio bat, eta eremu gravitatorio horretan daukagu beste gorputz bat, M masa txikia daukana, eta gorputz hau justo orbita egiten ari du honen inguruan. Dakigunez aurreko bideotan ikusi dugulako, gorputz hau justo orbita honetan mugitzeko abiadura orbital jakin bat izan behar du. Zer da orain kalkulatu nahi duguna? Zenbat denbora behar duen gorputzak bira osoa ematerakoan leku berdinera heltzeko. Eta horri ditzen zaio periodoa. Eta adierazten da T maiuskula batekin. Orduan, T maiuskula honek adierazten duena da zenbat denbora behar duen gorputzak bira oso bat egiteko. Eta aurreko bideotan bezala kalkulatuko dugu matematikoki adierazpen hau. Esan bezala, periodoa segunduetan neurtuko dugu, azkenean da zenbat denbora behar dugun bira oso bat egiteko, eta periodoaren adierazpena kalkulatzeko urrengo formulak edo ideiak erabiliko ditugu. Alde batetik esandakoa. Gorputz bat orbita jakin batean mugitzen denean, abiadura orbital zehatz batekin mugituko da, eta hau da bere adierazpena aurreko bideoan kalkulatu genuen bezala. Bestetik, igidura zirkularrean, baita ere bideoak daude hortik azaltzen, abiadura lineala eta abiadura angeluarra, azkenean abiadura lineala izango da, zenbat metro segunduko abiadura daukan gorputzak une batean. Eta abiadura angeluarra izango da, gorputz honek zirkunferentzia bat egiten duenez, eta zenbat angelu, eta angeluak neurtzen dira emetik, bai? Horrela egiten badugu, azkenean gorputza geroago hemen egongo da. Badira abiadura angeluarrak egiten duena da, begiratu angelu hau, alfa edo deitu aldioguna, angelu hau zenbat angelu egiten dituen segundu bakoitzeko. Bale, hori da abiadura angeluarra. Beraz, abiadura lineala eta abiadura angeluarra elkarrekin konektatzeko formula hau da. Abiadura lineala berdin abiadura angeluarra bider R, non R izango den orbitaren erradioa. Bale? Hau igidura zirkularraren formula bat da, eta badaukat bideo bat azaltzen baita ere hori. Azkenik, periodoa. Periodoa konektatu dezakegu abiadura angeluarrarekin. Azkenean, fijatzen bagara, abiadura angeluarrak esaten diguna da, zenbat gradu egiten ditugun segundu bakoitzeko, BP justu izango da, bira oso bat, radianetan goratu angeluak radianetan neurtzen direla, bale? Beraz, BP izango da bira oso bat, eta T izango da, zenbat denbora behar duen. Hau antolatzen badugu azkenean, aurrela jarri dezakegu baita ere, eta fijatzen bazarete, honek esan nahi duen azkenean da. Abiadura angeluarra, hau da zenbat angelu egiten ditugun segundu bakoitzeko, azkenean izango da, bira oso bateko angeluak, zati, bira oso bateko denbora, eta horrela definitu dugu lente. Orduan, formula honetatik omega edo abiadura angeluarra bera badauka eramaten badugu eta T gora, hau berreskuratzen dugu. Beraz, hauek biak datoz igidura zirkularretik, eta hau dator gravitazioaren lege unibertsaletik. Eta hiru hauek kombinatuz ikusiko dugu T zelan geratzen zaigun gravitatearen eraginez orbita zirkular batean mugitzen den gorputz batekin. Egin dugu lehenengo gauza, izan da bigarren formula erabilite, bale? Urdina jarriko duana, ari gara formula erabiltzen, egin duena da omega eskatu. Eta omega eskatzeko azkenean egiten duena da R zatitzen pasatu. Omega da V zati R. Hirugarren adierazpen honetan, periodoa BP zati omega, egin dut berdina, BP zati eta omegaren lekuan jarri dut, bai? Hau hartu dut eta ona ekarri dut. Figatzen bazarete, BP goian dago, eta hemen V zati R, nola hau dagoen B-an zatitzen, gora eraman dezakegu, hau horrela geratzen zaigu. B bider R zati V. Hau da gure periodoaren adierazpena. Eta V, gorputzak izango duen abiadura, nola abiadura orbitala den, V honetan sartuko dugu adierazpen hau. Hau da garatzen zaiguna, baina horrelako adierazpena itxusia denez, egingo duguna da errokarratua guztira eramango dugu, eta beraz hau errokarratuaren barruan sartzeko, egingo duguna da guztia karratura eraman. Ikusten duguna da, hau karratura eraman dut errokarratua, eta orain nola biek daukaten errokarratua indize berdinarekin, egingo duguna da errokarratu handia. Eta azkenik, nola B-kaldean daukagun G bider M eta R zatitzen, B-an zatitzen badago gora eraman dezakegu. R hau gora eramaterakoan, geratzen zaigu R kubo, eta ja adierazpen hau jaitzura hobea dauka honekin alderatuz, bai guztia dago errokarratu baten barruan, eta hau da lortu duguna. Orbita periodo, hau da, gorputz batek bira oso bat emateko behar duen denbora kalkulatzeko, alde batetik lau eta pi zenbakiak dira, R izango da orbitaren erradioa, zati G gravitatearen konstante unibertsala, eta M kasu honetan izango da lurraren masa edo eremu gravitatoriak sortzen duen gorputzaren masa. Fijatzen bazarete, periodoa gorputza hau berdin izan da, periodoa bakarrik aldatzeko
orbita. Zenbat eta orbita, bueno, orbita handiagoa edo txikiagoa izan, orduan eta periodo handiago edo txikiagoa izango dugu.